Kaixo lagunon, gaur Alferraren astea dantzatuko dizuegu. Lehendabizi informazio pizka bat emango dizuegu, espero dugu gustatzen. Alferraren astea Euskal Abesti herrikoia eta kanta bat da. Euskal Herrian oso ezaguna eta martxosoa da. Ez goaz lanera abestiaren bideoa entzugai eta ikusgai dago. YouTubeen bilatz ezazue. Informazio guztiaren ondoren dantzatzen hasiko gara. Ikastolan edo etxean bazaudete nahi baduzue gurekin dantzatu.